No, nik aukeratu dudan ekintza, logika barruan kokatuko duke, baina, bueno, kontutan izan da bloke logikoak direla, geometria arloan ere barne. 5 urtekoei zuzenduta egingo nuke ekintza hau, kontuta izan da gutxien lantzen dena taktoa dela, erabaki dut bloke logikoetan testura desberdinak kokatzea, pegatzea, hemen itxatxita agertzen dira, hau da lija gogorra, hau brillantinezko suabeagoa da, ez dakit hau esparto, ez dakit kortxosko edo, ez dakit beste testura desberdina dauka, eta hau da suabe-suabia. Orduan, oso desberdinak dira aukeratu ditudanak, eta pizka bat izan da, kontutan izan da, aurrezkuntza osoan bloke logikoekin aritu direla, pizka bat gauzak zailagoak ipintzeko. Zer egingo nuke ni, zer ekintza? Nik egingo nuke eredu bat eman, noski aurretik beragin eskura egongo da, eta libreki manipulatuko dituzte, baina gero jolasa egiterako orduan, ni plantatuko nuke dano borobilan gaudela, orain lantzen ditugun bezala matematikak, borobilan gaudela, eredu bat ipini, eta ekintza egin behar duen ume hori etortzen denean, erdira, antifaz bat jarri, normalen 5 urtekoek ez diote bidurra, gaina gustatzen zaie, orduan antifaza jarri, eta lehenengo emango nioke, nik aukeratu dudan eredua eukitzeko, bai lodiera, bai ez bakarrik taktoan, lodiera, forman eta guztia kontutan izateko, eta gero, joan beharko litzake, pieza guztiak, berdin, ikutzen, ertzak, lodiera, forma, kontutan izan da, ereduarekin eman arte. Eredua aurkitzen duenean, berak uste duenen aurkitu duela, esango du aurkitu dut. Eta bitartean, suposatzen du, gelakoak ibiliko direla pistak emanez. Gero kenduko du antifaza, eta denon artean ikusiko dugu, ea betetzen duen ezaugarri guztiak, noski kolorea izan ezik. Nik proposatu dut, ekintza horrela jolasteko, baina argi dago ere, antifaza espazaio guztetan, edo talde txikiago batean aritzeko, egin dezakegula, saku batean sartuta, eta ez dakit, lauko talde batean, eta gauza bera, sartu, eta hemen eskuak sakuaren barruan dituela, ikumenaren bidez, atara arte, eta bat izan daiteke klasifikatzea edo zailkatzea, taktuaren arabera, bai? Eta, beste bat ere asmatu esaten dugu, ez dakit, seriaketa bat, edo formalen arabera, edo nire kasu honetan, taktuaren arabera, berdin zait, hau jartzen badut, eta gero berriro hau, hurrengoa esan beharko litzake, hauxe, taktoa kontutan dugulako. Eta, ez dakit, beste zehoz delguratzen bazaizue,